Check out, do it. I move your body to jump. Check out, do it. I move your body to jump. Check out, do it. I move your body to jump. Check out, jump, jump. I move your. Sutan Bang kolektiboaren eskutik, naiz irratian, eskuartean. Eman eskua garazi. Kaixo, Amalia, ze zaude? Ondo. Gustora hemen, lehor, iritsi da hainbeste aipatu egun euritsua. Kosta zaio, baino iritsi da eta gaina ja por todo lo alto esateana. Bai, esan du aio udazkena, aio uda. Igandean behobia egin genuen, izan zen... Ordun ez zuni neuririk, Ez, izan zen udako azken eguna. Eta ze eguna, ze bero intzun, Amalia. Iritsi ginen, ondo Aupa. ibili ginen, esan genizuen, Bai. egia zen. Etzan broma. Instagramen jarri genuen irudi bat, ikusteko han ginela, gure Instagrama abildua eskuka da, mesedez jarraitu. Amalia eta Garazi, orain konektatu zareten ontzat, berriak zeraten ontzat, eskuartean saioan gaude. Naiz irratian, 15ean behin naiz irratian egoten gera, gaueko 9:00 aurrera, eta YouTubeen nahi dezutenean. Eta ez da kirol albistegi bat, ez gera kirol podcast bat, Ez mesedez, ez. gera podcast literarioa egiten duen biko taldea. Eta atzean noski beti laguntzaileak gaurkoan Ander edo dakagu, teknikari lanetan. Aupa, Ander. Iepa oso ondo ari zera egiten. Oraingoz arazorik gabe, ari gera aurrera egiten, zertarako zer komendatuko dugu gaur Garazi? Zer kelkartzen gaitu gaurkoan estudio berri honetan? Ze beti ikusiko dezutenez ez entzuteaz gain ikusten gaitu zuenek nabaritu dezutenez saio bakoitzean background berri bat, fondo desberdin bat. Guri aldatzea gustatzen zaigu, gera, ez da konformatzen, ez da beti gauza berrien bila, eta gaurkoan naiz irratiaren estudiotara hurbildu gara, gaurko saioa grabatzeko, naizeko estudioa ezagutzen ez balima dezue, YouTubeen sartu eta ikusiko dezue, nun kokatzen geran. Bai, gutxi ikusiko dezue. Bai. Ze pixkat dauka halo de misterio, hemen gertatzen den guztiak, baina gu horretara gatoz elikatzera animali hori. Halaxe, eta gaurkoan nola elikatuko dugu animalia? Sagen inguruan hitz egiten. Bai, hitz egingo dugu unibertso literarioez, mundu berezi landu friki arraroez, pertsonaia sakon, interesgarri eta askotan beldurgarrien inguruan ere. Bai, gero guztiz insoportableak direnez ere, gustatzen ez zaizkigun sagez, zigor bat diruditen sagez. Bai, idazle batzutan astunen inguruan. Bai. Eta batzuetan ametsa dena amesgaiztoa nola bilakatu daitekeen, ez? Hoi da, hola esen. Baina, lehenengo beti bezala albistegi popurri bat. Hoi da, eta badakizue gustatzen zaigula gure gaia baita ere albistegira pixka bat trasladatzea, eta beraz gaurkoan albistegian zenolako albisteak ekarri ditugu, normalean gure egunkaritan irratian beti presente dauden albisteak ekarri ditugu, ze neska beti historio berdinak inibiltzai askotan, historio gehienetan bildurgarriak ez direnak sekula bukatzen, eta jazta bien, ez da? R. Jotake jendea hor bueltatzen da, pinba, pasatzen dira gauzak, eta gutxien esperezunan, berriro, ez? Bai, askotan negatiba dira, baina batzuetan ere, Amalia, saga hoiek albisteetan topatzen ditugun sagek ere, badute kutsu positiboa, pozgarria. Bai, batzuetan ematen dizute bizitzeko gogoa, ez? Eta espero ematen dizute helmuga bat, jomuga bat, eta Galeanok edo nork esaten zuenez, zertarako da hortzimuga aurrera egiteko. Holaxe, eta poesia. Azken egunetan horrelako albiste bat jaso dugu. Ze albiste jaso dugu euskaldunontzat eta munduarentzat ere noski, baina gurera ekarriz euskaldunontzat hain garrantzitsua izan den albiste hori. Esan genezake dela
Euskal Herriko historio epiko haundi eta zaharrena elikatzera datorren edo kapitulo berria gehitzera datorren albistea dela Irulegiko eskutxoa. Hoixe, izan ere, aurkitu dute hizkuntza baskonikoz, ezta? Idatzitako lehen testua esan genezake, ezta? Idazkera. Bere alfabeto hori dena runa antzekoak ez, kanpotik ikusita nik asko ez dakit honen ingura, baina kanpotik ikusita ematen dute runak edo askotan silabak batzen dituzten marrazki edo grafiekin sortutako testu bat ez, Arantzadi elkarteak egindako indusketa lan batzutan aurkitutako brontze edo ze material. Kristo aurreko lehenengo mendekoa, beraz. Olako burdinezko esku bat esan dezagun, beste metal bat da, nik uste, baino. Eta aurkitu zuten derrepente ikusten zuten marrazkitxo batzuk zeudela, ez dakitzer, hasizian kentzen horko sedimentua, eta ez jartzen du sorioneku. Eta laxe? Sorioneku gudenok, ze beste buelta bat, uztai bat atera zaio enborroni, eta euskararen misterioa elikatzeko aldeko eta kontrakoak, fanak eta gorrototzaile sutsuak denek daukate jana gaur. Bai, eta gorrototzaileek, beste toki batera begira dezatela, edo sufritu dezaketere publiko, kiesenet entretenegarria ere bada, ez? Bai, frustrazio hori ikustea eta da. Niretzat nekagarria batzutan, da, esatea, mutiko, edo neskato, oiarra burugabe korrika ikusta bezala, ez? Alaxe, Amalia, alaxe. Run. Bai, eta ez bakarrik euskaldunok begi, honez eta poz handiz hartu dugu albiste hau, baita ere memegileek, ez da, Amalia? Bai, izan ere batzuetan eskasi uneak bizitu euskal memegintzak eta horrelakoak eskertzen dira, ez? Horrelako aurkikuntzek ematen dizute aste baterako materiala gutxienez. Bai, azken aldian sareetan sartu balimazeate behintzat ikusiko zen dituzten meme pila esku honekin, eta memeneko onak nik parre egin. Bai, batzuk ez dute memea ere ematen, ez? Ematen dute zuzenean horrela sortu, berezkoak. Bai, ala da. Eske oso ondo enkajatu du ez da esku horrek. Zure esku, gure esku dago, eta eskua. Dena ondo. Bai. Puzle bat bezala enkajatu du. Bai, hor berriako marrazkilariaren eskutxoa, ze hor beti, beti trasladatzen da ez, Gabonetan olentzero gehia, eta orain eskua. Eta, ondo egonda, bizi dugu hor botaitugu par batzuk, interneten surfea egiten genuen bitartean. Hoi da, eta ikusiko dugu, saga hau noiz baiten amaituko dan, agian ez da sekula amaituko, nork daki, ikusiko dugu, urrengo, ez da, aurkikuntzek zer esaten diguten honen inguruan. Jarraituko dugu arantzadi.eus web horria. Eta saga hori denok jarraitu beharko genuke, beraz, adi, ez da, ibiliko gea. Hala ere, Amalia, saga guztiak albistetan ez dira hain positiboak, ze beti ere saga astunak eta negatiboak irakurri, entzun, ikusi behar ditugu albistegi desberdinetan, eta normalean futbolaren eskutik. Badakit hemen futbolzare asko egongo direla, eta futbolak gauza on asko izango ditu agian, baina futbola ere da mundu oso arkaikoa, bakatez ere futbol maskulinoa, hau bai gizonezkoen futbolaren inguruan ari naiz, gora neskak eta gora nesken futbol taldea ere, baina egia da gizonezkoen futbol taldeekin arazorik ez dakatela, arazo pertsonalik ez dakat, baina bai mundu horren baitan ideia zarkituak topa ditzakegu, ohitura nahiko ez dakit, ez da? Bai, hemen ere denboran bidaia egiten ari garela ematen du, bai. Igual ez Kristo aurreko lehenengo mendea, baina igual Kristo ondorengo lehenengora. Agian. Adibidez, ez? Orain nahi dia hor, turrea ematen Katarrekin, eta hango jende historio eta mobidekin ez dakit, nik egia esan ez dut. Nik ez dut jarritu zer kontsumitu, ez dut ez dakit zerrari den gertatzen eskubide, giza eskubideen urraketez gain.
Orduan, ez dakit badakit, batzuk esan dutela ez direla jungo, normala den bezala. Ez? Bai, bueno, hor jungo ez direnen artean Dua Lipa, idolo eta Ibai Llanos kokatzen ditugu, izan ere, bi hauek, bata abeslaria eta bestea influencerra, edo Ibai Llanos nola definituko genuke? Twitchero, bai. Twitchen, bai. Twitchero eta batez ere nik uste pertsona normala. Bai, pertsona normala, eta eskertzen da Twitchen eta sare munduan gazteek jarraitzen duten pertsona izan da, baita ere kontuan hartu behar dugu, tipo normalak egotea, tipak ere, esan nahi, baina orokorran jende normala bilatzea, eta bueno, bi hauek esan dute, agian Katarren, eskubide asko ez direla errespetatzen, sorpresa, eta hori dela eta ez direla jungo, mundialaren baitan egingo diren ekintza desberdinetara, gonbidapena ez da jaso dute, baina ez dira jungo, eta mila esker hemendik, ez dut uste Dua Lipak eta Ibai Llanosek, hau jasoko dutenik, baina Ezin da jakin zeren agian Ibaiek gure berri du, agian. Igual badaki Twitcherak gerala, batzuetan. Hau ere gure entzulek igual ez dakite. Hau ere albiste bada. Hau da, ez da saga, hau da gure spin-off bat. Hori da. Hemen spin-off hau izan da parentesi txiki bat. Amalia eta ni, beste proiektu batzuk ere, ez da, martxan ditugu, eta hoien artean bat, Twitchen, saio bat aurkeztea da. Orduan, elkarrizketak eta hola beste jende batzukin, gu interakzionatzen beste gizaki batzuekin. Orduan, irratian egiten duguna gustatzen bali mazaizue, ez da berdina, baina, gure elkarrizketak eta entzuteko, gogoakin geratzen bali mazate, Twitchen sartu zaituzte, eta... Bi aste azkenetik behin. Hori da, azkenean gure entzulak nastuko dira. Da, aste batean hau, urrengoan... Twitch. Zuek jarri gure izena Twitch eta... Pilula gorria. Hortxe. Orduan, jarraitu zonekin, eta ere lotu dezakeguna Ibai Llanosek egin du, jarri dio ahotsa, Bizarrapek egin du promozio bideo bat sareetan, zeaterako du sesio berria, eta Ibai Llanosek jarri du ahotsa da, pianoaren ahotsa. Aktorea. Bai, eske Ibai Llanosek ere egiten du pixka bat denetik. Baita ere Bilboko aste nagusian parranda botatzen du, oso ondo, zebera... Pikerekin zerbait egiten du. Pikerekin egiten du zerbait ere. Gerard Pikerekin. Gerard Pike. Neri lagun batek esan zean aurrekoan ez komentatzen eta esaten zean tiporrek ez dauka aura garbia. Nork? Pike. Pikek da. Ez daka. Zerbait gertatzen da hor bere ze aterazunean hau ari ginen komentatzen ze publikatu zen bideo hori esaten futbola utzi barzula ez dakitzen eta zan bera txikitan pixkat nik uste ondo ez simpatia pixkat irabazteko jendartean. Bai. Eta hori ari ginela komentatzen esan zian nik ez sinisten. Tiponek zerbait dauka. Gezurra, esaten dena gezurra. Bere helburua da dirua irabaztea eta punto. Bueno, ikusten dut zu anti. Oso. Esaten diozu Pikeri. Ez, osea, gaina hori, Katarren ere, bere... Ibaien oso laguna da. Gerta daiteke. Ibaiekin, adibidez, ez dakat sentsazio hori, nik Pike ez dut ezagutzen, hemen... niri Ibai Llanos erortzen zait superondo egiten zait... Eta pertsona normal bat, ez da juten Andorrara, ez dakit, ez da, Katarrera ez da jungo... Dezentzia mantentzen duen gizasemea. Hori da, baita ere, pixka bat ez da, salatzen du nola Katarrekoa zuritzen ari garen denok, ematen dugu bapatean, ez egura importa Katarren gertatzen dena, bakarrik futbola... Ez oso fuerta da, gero iristen da Eurovision, eta Eurovision Rusian ez Rusia fuera! Gonbidatu Rusia, eta gero... Putin! Eta... ulertzen dut, ez? Nik ere, noski baiet. Ulertzen dut, debate hori sortzea, baina gero Katarren denak bitartean super gustora egiten, bai, bai, de hecho, hor, Luis Enrique Martínez García, dala Espainiar estatuko futbol selekzioaren, ez dakit nola esaten da, selekzionadorea, edo ez dakit, hautatzailea, edo, aukeradorea. Bai, egia esan nik ez dut jarraitzen gehiagi futbola, baina, sare sozialetan ateatzen dira klipak eta bar, ez da, horrelako gizonek esaten dituzten, gauza zoragarriak entzuteko. Eta, kasu honetan, pixka bat galdetu zioten, aber nola sentitezen, ez da, Katarren, Espainiar estatuko ekipo hori,
bueno, pixkat representatzen, eta berak esan zuen, beha lasai zeola, beha etzala politikaria, eta, bueno, total, zentratzen balimagea gauza negatibotan, bale, gauza negatiboak aterako ditugula, baina gauza positibotan ere zentratu behar gerala, eta bera dagoela pozik Espainiar estatua representatzen, edonon. Eta, klaro, eta denak egingo behar dugu, oso ondo. Bueno, Luis Enrique etzera politikaria, baina pentsatzen ez dela mundu hontako pertsona bat, pentsatzen dut dakazula, ez dakit, pentsamendu politikoa, baina ez da pentsamendu politikoa, dakazula gauzak aztertzeko kapazidadea. Etika agian, morala akaso, segurazki ez bata ez bestea, mentalidad de tiburón. Ez dut ezer ulertzen. Aurrera. Agian hori esan behartzun tipoak. Agian, igual kontratuan sinatu du ezin duela ezer negatiboa esan. Agian, hori ere erreala da, ez dakit, baina olako deklarazioak ez. Olako deklarazioak mesedez, daude guztiz lekuzkanpo. Bai, agian iso. Bai. Ez? Esan, geroko, gordeko dut. Bai, ikusiko dugu, saga hau nola bukatzen den, ze orain mundiala bukatzen denan gero beste zerbait gertatuko da, eta gero beste zerbait gertatuko da, eta ematen dunez ez dian azkatzen, ze futbolak, gizonezkoen futbol horrek, FIFAk jarraitzen du topera, ez da agortzen, orduan, jarraituko dugu, kejatuko gera, baina hala ere, jarraituko dugu. Bai, ez egin importa, zimaz. Eta bakigu noiz den mundiala? Nik ez jarraitzen. Denboran antzeko espazioa konpartituz gertatuko da beste mugimendu bat, Euskal Herrian ere masak mugitzen dituena. Beste saga bat. Beste polemika iturri handi bat. Bai, eta azken aldean batez ere. Bai, fan sutsuak dituenak, periodikoak betetzen dituenak. Hori eskertzen dute aldizkariek, ze batzutan albisterik ez dago eta horriak bete behar dira. Baina folioak eta folioak eta folioak eta folioak eta folioak eta gehiago eta gehiago eta gehiago bertsolari txapelketa nagusia. Batzuetan pentsatzen dut, beharrezko alda. Dena etengabe kontatzea. Ezakit, ni dudatan nago, ez dut inor ofenditu nahi, ez dut sensibilidarik mintzera naiz etorri ona, baina fuertea da, Baina jendeak kontsumitzen du. Esan nahi, hori egiten da jendeak benetan interesa duelako. Batzuek bai. Gehiengoak ez? Beste batzuek ez. Ez dakit. Gauza kulturalak normalean ere ez dira masiboak. Esan nahi dut, hori kontuan izan da, hortik hasita. La galdera gure entzunlei, ez da? Luzatuko diegu. Ez duen ustez... Ni egonda nago, horrelako txapelketetan, atxalde ederra, beisbol partida baino luzeagoa. Bai, oiek luzea dia, nik junitzen behin, beisbol partida batera junitzen behin. Nire behin eta naiz bueltatuko ino. Baina nik junitzen eta junitzen konprakitera, egin un karikatura bat, erosinitun txutxak, egin un, dena beisbola ikusi baino. Oso fuertea, bai, eta badakita egia edo, egia, niretzako egia ez, baina gauza debate inkomodo bat izan daitekela ez, baina... Orduan, gure entzulek, ze iritzi duten honen inguruan, YouTubera jun, komentariotan idatzi, naiz irratiak uste badakala WhatsApp bat, mezuak bidali, zuen iritziz, ze gertatzen da. Serioa da, bai, zuen ustez, bertso txapelketaren inguruan dena jakin behar dugu, edo pixka bat pasatzen dira. Baina nik esan nahi detena da. Dena, esaten den guztia izan behar da hain serioa. Eske gaia da oso serioa, Nik hau da plantatu nahi detena, zen nik ulertzen dut, iten badizkidazu, kronika batzu, kontatzen dizkidazu gauza interesgarri, divertigarri batzuk, baino, ze astuna eskena baritzen ere burmuina azten. Azten. Baina gure... entzulek, bai, edo... zer iritzi duten honen inguruan. Zeintzuk dira zuen favoritoak. Baita ere jakineko genuke. Zeintzuk dira zuen baita ere look gustokoenak. Bai, oso importantea, ze da, bai, nik esango nuke dela gertakari oso plaza, terminologia erabilera, plaza oso erabakigarria tendentziak
Parisen ikusi dago, eta konpartitzeko. Parisen dago Fashion Week bat, eta Euskal Herrian dakagu bertso txapelketa. Ez da? Bai, eta hau guztiz serio, Bai. Tendentziak agertzen dira. Mesedez gogoratu, gogoan izan, umore saio bat da gure. Ez aserretu, bale? Ondo pasatzea etorri gea. Etorri gera, eske, pentsatu Par dugu batzuk ez, botatzea. Claro, eske aste hau ere izan da oso astuna eta Bai, gu gaude kronika batzuk eta down, gu gaude down. reportaje batzuk eta nik esaten nuen Bai. baino mesedez. Eta Bai. eta Bai. parrak noiz, ez? Eta guk, horiek bilatu ditugu. Piskat igual fortzatu de, baino lortu de. Bintzat guk parra egin dugu, Amalia, ez da gutxi. A ber, eta oso divertigarri izan daiteke, baino eta ulertzen dut debatea eta ulertzen dut hobetu nahi izatea eta dudak eta Eta debatea gainean ere ustez oso ondo datorkigu, ze askotan, bueno, ematen du hemen Euskal Herrian gai asko gainditu ditugula, eta gaudela super aurreratuta, baina gero ikusten dugu olako txapelketetan, agian guk ere badakagula zerbait dantzeko, ez Euskal Herriko biztanle bezala. Eta orduan, bueno, nire ustez hor debatea positiboa da, eta nire ustez baita ere, albisteetan hori ere jorratu behar da, baina, klaro, hemen gure galdera da, dena. beti. Momentu oro. Hortxe utziko dugu galdera, badakizue, zuen erantzunak itxagongo ditugu, irakurreko Bai. ditugu, entzungo ditugu, ez dakit ze formatutan erantzungo dezuen, baina gu beti prest zuen erantzunak eta entzuteko. Eta horrela beste saga eta azken sagari eutxiko diogu, ezta? Gure azken saga zein da, bueno, baita ere pixka bat Euskal Herrian ez da hainbeste errepikatzen den borroka hori, pantailak euskeraz nahi ditugu, mesedez, euskera erabiltzen da, euskerak bere publikoa du, beraz, zergatik ez pantailak euskaraz. Eta horregatikan, bueno, aste hontan, ostiralean bertan bukatu da pantailaldia, ekimen oso interesgarria, pixka bat aldarrikatzeko, euskeraz ere pantailak behar ditugula, ze azken finean, bueno, euskeraren erabilera hori ere pantailetara, trasladatu behar degulako. Eta, bueno, izan da oso interesgarria, hor pantailak euskaraz kolektiboa ere ibili da lanean, J Fuego. Oiek ere a full. A full ibili da. Zakitzen bat esku aldi berean Twitterren txioak egiten. Bai. Zebai helena garrantzitsua da, eta aizu, nik pantailak euskeraz txikitan izan nitun, asko disfrutatu nituen pantaila horiek euskeraz, eta gaur egun ere, pixkat hori indartu behar dela ere, iruditzen zaigu hemen eskuartean saioan. Beraz, animo ekipo, lortuko dezu eta guk ere lagunduko dugu. Eta ikusiko ditugu. Hoi da. Eta gaina, gaia hori oso interesgarria da, zergatik, ze pantailak euskeraz askotan elikatzen dira nola, zerrekin. Eta ez bakarrik euskeraz, beste hizkuntzetan ere. Zerrekin, Amalia. Serie pelikulekin. Bai, eta serie pelikula hoiek, Pelikulitas. eta serie pelikula hoiek nola sortzen dira. Askotan oinarria zein da. Lagun! Lagun, gure Laguna, gaia. Esan nahi duzu liburuak dituztela oinarrian? Ala da, saga literarioak dira pelikula eta serie askoren oinarri. Egia da. Gure saioa literaturaren ingurukoa da, eta hori da, hain zuzen ere, gure gaurko gaia. Oso ona, urrengo atalera egindako gaurko Jauzia. Batera esan dugu, Amalia. Bueno. Hau ez egon ensaiatua, Ikusten dezutenez, gaurko gure burmuinak daude sinkronizatuta eta modu oso sinplean eraikita. Bai. Bat gehi bat, egitera gatoz gaur, orduan, guazen hitzeitera pixka bat, lehenengo, ezakit, kobazulo batean bizizan bazera bizitza guztia, zer da saga bat? Saga bat da, A ber, Amalia, konte guzu. liburu bat baino gehiagotan kontatzen den historio bat, ez? Historio bat garatzen dena liburu askotan. Izan Hori da. daitezke, ezakit, 3? Izan daitezke 16. Hori da. Eta Amalia, sagak zure bizitzan presente egon aldira. Bai, bueno, nik uste guztion bizitzan, ez? Gainera gure gaztaroan saga asko argitaratu ziren. Esango nuke. Zuretzat saga da irakurketa nostalgiko bat agian.
Bai, esango nuke dela nire irakurtzaletasunaren oinarrian dagoen fenomeno bat. Bai, edo estilo bat. Eta seguraski askoren oinarrian ere egongo dira sagak, ze azken finean batzutan irakurketa ohiturak hartzea kosta egiten zaigu, eta saga batekin lortzen baldin badegu engantxe hori abiatzen gera, igual, 3 liburu horietatik beste liburu batzuk, ez da, irakurtzera, ez dakit. Bai, nik uste gantxona direla, sartu mundu batean eta garatzeko grina hori ez, irakurtzeko eta deskubritzen jarraitzekoa. Bai, egia da, gu sagekin hasi gehala, eta, bueno, saga hoien artean, gure top batean, jarriko genuke zein? Bueno, top bat. Epikoena, Mesedez? Crepúsculo. Noski baietz, haupa, Crepúsculo. Beste behin, alienazio kanpaina honetara deitu zaituztegu aldarrikatzeko gure testu erlijiosoa dena iaia. Bai, irakurri behar den saga bat. Saga honi esker gazte askok irakurri egin zuten. Hori hasteko. Hori ere eskertu behartzaio saga honi. Ze azkenean irakurlezaletasuna sustatu zuen honek. Eta hori ala da, nik beti esaten dut, baina niko indikan gogoratzen dut, jolas garaitan, nire lagunak eta ni irakurtzen. Bai, ala da. Eta liburu bat urtero edo izango zen, ez? Nik uste, olako zerbait, orduan bitartean zain egotea. Bai. Eta odo berri irakurtzea, ez azteko. Bueno, nik irakurritut askotan. Liburu bakoitza irakurriet, 2 aldiz baino gehiagotan. Bai, orduan, Crepúsculo beti dagoengo da gure top bat horretan, baina saga gehiago ere irakurri ditugu, ez da? Nera bezaroan. Bai, gero garai hortan argitaratu ziren, gero pelikula ere izan diren saga oso ezagunak, unibertso oso ezagunak, Harry Potter da ere nik uste gure adineko jendearen ezakit, bizitzan oso presente egon den saga bat, bai liburu bezala eta bai pelikula bezala ere. Eta noski baita ere goze jokoak. Baita ere, bai. Distopia... puntu hori dakaten, ez da? Bai, eleberri distopiko romantiko garai bat bizi izan genuen. Bai, eta, bueno, nerabeak izan baino lehen, gaztetxoak izan ginen, edo ez dakit nola definitu, umetxoak, ez da? Eta umetxo ginenean ere, umezatarrak ginenean ere, sagak irakurtzen genitun, hortxe Teo. Teo ez alda saga bat. Bai, lehenengo saga. Hori ere zarra da, Jo, Teo ikastolara. 1000 liburu. Teo... Goizane, ezakit irakurtzen zenuen ipuin bat, tipa batena, janume bat. Ez dut gogoratzen. Ezakit idazlea edo, ezakit. Baina hori ere saga bat zan, ez da? Bueno, zan ipuin bilduma bat, hori ezakit saga bat den. Baina Teo bada saga. Ez da, protagonista beti Teo da? Bueno, bai, eta Kika. Kika super sorgina hori ere bagenekan, noski baietz. Bai, baina horiek ezakit saga bezala... Kontsideratzen diren? Bai. Ezakit. Edo ipuin bilduma, ezakit hor mugan ondagoen. Hombre, a ver, evidentemente eleberriak ez dira. Ez ipuntxoak dira, ipuntxoak. Hori baina, mundu oso landuak, horiek ere bai, eta pertsonaia horrek asko erakutsi zigun. Teok asko erakutsi zigun, eta Kika super sorginak baita ere. Gero iritsi ziren, mundu distopikoak, egon zen boom bat, pelikulak, seriak, liburuak, fan mugimendu, bortitzak, eta gero nire ustez nabarmentzekoa da ere novela beltzarena. Nik uste dela genero bat ere saga asko, sorrarazten dituena etengabe, askotan detektibe bat da aria, dena elkartzen duen aria ez, horre berriro Agatha Christieren arrastoak nabaritzen ditugu. Bai, lehengoan ere aipatu genitun molatarrak ere hortxe daude, ezta? Bai, ja gehiagia aipatu ditugu, baina beste saga bat ere idatzi omen dute.
Bai, novela zer beltzak, gehiago? Bueno, gero dago ere adibidez Jara egon zen. Jara, bai. Jara gaina zen gertuko nerabe mundua, Bai. ezta? Zen, beste eleberriekin, juten ginean estatu batuetara, Bai, eta Ba, Jararekin, Erresuma igual, Batura. Bergarara, adibidez. Ez? Bartzelonara, ze gero Bai, Bartzelonara. Jara joaten Bartzelona. zen. Bai, nola zan hori Jara Bartzelonara edo... Jara Bartzelona nik uste. Bai, hori ere eduki genuen. Hori ere ona izan zen. Bai. Eta nik gero irakurri nuen Shadowhunters deitzen den Ez dut ezagutzen. saga bat, pelikula eta serie ere bilakatu zutena, da, itzal eiztariak, esan dezakegu dela itzulpena, bueno, kontua da. Niretzako oso fuerda, ze, bueno, honek dauka serie bat, igual 4 denboraldi edo dituena, dago pelikula bat super txarra dena, eta tipa honek, Cassandra Clare deitzen den tipa honek, idatzi ditu uniberso horri lotuta 20 liburu baino gehiago. Osa da, hau da, zen ustez, saga askorekin gertatzen dena ere da, irakurle mota bat dago saga oso zalea dena, genero batzuk lantzen dira asko, Bai. oso garatuta daude, baino baita ere idazle mota bat eskatzen dute saga askok. Ze dira, idazleak publikatzen dituztenak urtero liburu asko, idazten dutenak asko, Bai. eta daukatenak Ze presio, ez? eta daukatena gaitasuna lortzeko asmatzea, ezakin osan, garatzen dute unibertso bat oso handia dena. Bai, horiek dakate barne mundu izugarria, ez? Bai, eta asko dira, estatu batutako Eliza, hola bakizu, Ez esan. arraro, bueno, arraro, Bai, arraro. Ita da arraro. hola, Eliza berezi horietako eskezakit ze sinisten duten edo zerrez, exactamente, baino, bai, hau, bueno, hau ez dakit zehazki, Stephanie Meyer Krepuskuloren idazlea ere bazan Bai? zerbait, eta Brandon Sanderson ere da iglesia de, ez dakit zer, Ai, bueno, jendea orduan da berezia ere. bai, Eta dazka- eta, bueno, idazte dituzte liburuak, ez dakit beste zer egiten duten bere bizitzarekin, baino Hori ere- urtean argitaratzen dituzte pila bat. Oso gogorra izan behar du horrek. Baino, ez, nik uste gero dela ere, badago jendea, irakurtzen dituenak urtero, 100 liburu. Ja, Eta beraientzako normala da. bai. Eta gero beste batzuk ez gera kapazain beste kontsumitzeko, eta nik uste bai idazleak ere badaudela batzuk. Toti Martinez Elezeak zenbat liburu argitaratzen ditu. Ezin dizut zifra bat eman. Honek ere zenbat saga, zenbat gauza kontatzen ditu. Agia. Nola Agia. da posible, Toti? Mesedez, esan nola egiten dezun Toti. Jakin nahi Nik dugu. adibidez ezin dute egin Totiren aldeko apustua. Ez. Saio honetan ez. Ez nire ezakit, ez enau engantxatu. Ez, nien nahi saiatu oraindik. Gero, adibidez, saga asko daude ere misterio eta thriller eta novela beltzaren ingurukoak, bueno, generokoak, Euskal Herrian kokatuta daudenak. Bai, noski baietz, hor, bueno, dakagu bastan, ez da? Protagonista den trilogia del trilogia. Baztan, Dolores Redondo, haueren eretzako ez. Niretzat ere ez. Ez. Liburua, lehenengo liburua enuen bukatu ere egin, pelikula ikusi nuen eta, Ba ez. pizka bat ok. Ni saiatu ere naiz egin, baina ez dakit zeba, ez dut nahi. Hola, batzutan gorputzak ez da edo, ez dakit edo buruak esate dizu, hau igual zutzako ez, saiatu ere ez egin, eta enaiz atrebitu, ez dakit. Bueno. Ez dut eman pauso hori, eta nire lagunek irakurri dute, eta guzti irakurri dute. Baino ez dakit zeba niena izausartu, eta oraingoz Bai. behintzat ez dakat inongo intentziorik. Bai, nik ere saiakera hori egin eta anutzen nituen. Bai, Adibidez, kontrakoa gertatu zitzaidan, La Ciudad Blanca sagarekin, egia da. hori guztiz bai. Bai. Baina horrekin gertatu zitzaidan, adibidez, idazlea da tipa bat, enaiz goratzen izena, Eba edo... Eta iruditzen zitzaidan idazkera zela oso maskulinoa. Oso Bai. gizon batek idatzia zela. Eta ez. Batzutan Baina gertatzen igual da oso ondo sortu zuelako bere pertsonaia nagusia da detektibe bat gizonezkoa. dena. Gizonezkoa da. Bueno, Eta bueno, hori adibidez asko gustatu zitzaidan. Hori bada Gasteizen kokatutako bai. Nik Liburua. ere horrelako saga batekin ere pixka bat
decepzioa edo ez da, Mikel Santiagorekin, esan izuen, landu genuen lehengo saioan, ez da, nik lehengo irakurri nula, El Mentiroso deitzen da, eta, lagunei eta utzi diet liburua, familiakoei ere, eta oso gustoi irakurri dute, zerbait erreix irakurtzeko oso irakurketa txegina, baina nerekin ez duen konektatu, eta ez dut jarraitu. Nik hori badaukat gogoa irakurtzekoa, baina gero bajoi pixkat eman zian, esan zen idanean ez zitzula gustatu. Bueno, baina ni nahi zaditua, esan nahi, nik Ja, gaine baina, egitzia, eta gero baina bakoitzak ikus dezala. Igual ez edu gustatuko, Bueno, hainbeste. saiatu, tita baten irakurtzen da, irakurri bat, eta gustatzen alema zaizu jarraitu eta bestela, ez? Egia da olako liburuak askotan nik irakurtzen ditut ere pixkat betetzeko, ez? Utxunak betetzeko. Bai, horre, Bere barruko utxunak betetzeko. Bai, horre arrakasta handia izan zuen Reina Roja edo, nola zan hori? Bai, hori nor da? Nik irakurri nun, irakurri nun, jazta, Bai, ondo batzutan dago. gertatzen da, irakurtzezu eta oso ondo pasatzen duzu, Baina ya está. igual ezin diozu irakurtzari utzi bukatu arte, baino gero da ezer gertatu ez balitz bezala. Hoixe, ni hola geratu nintzen, eta beste bidazka Bai. jarraipena daka horrek, eta, nik enun jarraitu ez da ere. Gero beste bat ere ez dutena jarraitu, eta barkatuko diazu hemen Harry Potter. Pelikula denak ikusi dut, eta pelikulak oso ondo, eta pelikulak ere euskeraz ikusi nituen, ETB-en atea zituzten. Egia aspaldi da, baten. garai baten botatzen zituzten, bai. Orain ez dakit, dago nala ez, baina bere garaian bota zituzten. Baino... Zein da zure favoritoa? Ai, pelikulen artean. Ez nuke jakingo esaten. Agian, joko olimpikoena gustatu zitzaiten. Nere favoritoa. Bai, esken hori asko gustatzen zitzaiten. Bai, guztiz. Baina Robert Pattinson agertzen zan, eta ja. Garaziren nobioa, nera bezaroan. Bueno, ez esango, nik nahi bai. Aurrekoan, batek esan zian, bere favoritoa zela lehenengoa tanize. Pelikula. A ber, lehengoak sortuzun, A ber, ez dakit, bai, baina ez dakit. Ni goratzen dut Zakit. oso txikian itzela eta junitzen zineareto batera ikustera bildurra pasanun. Azkeneko borroka hori Voldemort eta Harryren artean. Hori da, pelikula hortan da buru atzean zeukana irakasleak burutxo txiki bat zana Voldemort. Bai, eta Oso, azkeneko estena hori, Irudi hori ere oso fuertea. nik pasanun, fatal, bildurra, bildurtuta. Baina, pelikulak super ondo, eta disfrutatu ditut. De hecho, pasadet Harry Potter Lego World Switchen. Zer da hori? Pues da, bideojoko bat, ustez Switch zala, bideojoko bat, Harry Potterrena, baino pertsoneiak dira Lego. Eta mundua da Lego mundua. Bueno, beste saio batean hitz egin dezakegu Lego adikzioa daukaten helduen inguruan. Bai, hori da, bai. Ze Bai. da, Disney adikzioa daukaten helduen mundua bezain, hobea da. Hobea da. Disneyrena niretzako da beldurgarria benetan. Bai, bada. Eta, bada. Mesez, Nik argazki batzuk ikusten ditut gehiagizkoa da Instagramen, izaten jau. eta ematen du beldurra. Neri iruditzen bai zerbait zerbait esaten du horrek. Ez dakit zehazki zer. Baina zerbait, mezua badago, ez da? Bai. Igual psikologo batek jakingo du. Guk ez dakigu, baina badakigu hor mezua dagola. Interpretazioa falta da. Iluntasun puntu Bai. bat erakusten du nire ustez. Lego adikzioak ere beste zerbait erakusten digu, igual ez da mezu berdina, baina horratzean zerbait dago. Hor gehiago dago ingeniari bat. Bai, ala da. Ze Hala da. gero daude movida batzuk legozko kotxe haundi, osea, Barkuak. movida zailak montatzen oso Bai. zaila dianak eta hola, eta hori, benetan, jendeak erosten ditula. Bai, nik ez dut beste zer esango, baina nik Legoren jabero bat dakat. Bueno, etxean daukazu lego zale bat. Agian. Orduan, gauzak horrela, Lego mundua ezagutu dut bideojokotan, eta pasan ditun Harry Potterreko joko desberdinak, eta oso ondo pasan baita ere, baina aizu, liburuekin ez. Liburuak ez dira niretzat. Irakurri nun osaiatu nintzen lehengo irakurtzen, eta izan Ni zen ere, bai, frakaso bat. nire nahi zain fana izain ez, nik azkena irakurri nuen. Baina euskeraz daude. Bai, nik azkena bakarrik irakurri nuen argitaratu zenean, nahi nuelako jakin
Ron eta Hermione enrollatzen ziren ala ez. Azkenean bai. Ze batzuetan, nik nahi deten gauza bakarra da maitasun istorio bat. Normala da bezala. Bai, azkenean ez da hor amodioa. Baina, gero egia da adibidez, novela romantikoak bere horretan ez ditutela irakurtzen. Osea, gaia balima da. Egotea maitasun istorio bat, asko gustatzen, disfrutatzen dut. Bai. Baino ez dute irakurtzen romancerik. Eta pentsatzen ibili nintzen aurrekoan, ez degula inoiz hitz egiten romantzen inguruan. Baina agian gugarako emakume kritikoak. Eta gaude Esaten ari igual zera maitasuna ez dela. maitasun erromantikoarekin gaude pixka bat kokoteraino agian. Maitasunaren aurka zaude. Ez nago maitasunaren aurka. Romantziaren aurka zaude. Nago maitasun erromantikoaren aurka noski baietz. Osea, nire ustez maitasuna idealizatu da gehiegi. Eta pixka bat jetxi behar dugu lurrera maitasuna. Eta bestela, eta azkagu, espektatiba batzuk nire ustez fiktizioak direnak. Osea, eta espektatibak noski uki behar direla. Eta maitasuna da superpolita. Baina Disneyek, ez da, ez digu egia kontatu. Baina Ulertu, romantze ezta? on bat. Ulertu ez da. Bai, romantze hon bat, bai, baina eske askotan romantze honetan badago pixka bat maitasun erromantiko horren pixo handia. Edo ez, agian ez ditut topatu romantze honak nik, Gerta daiteke. Bai, baina Ez dakit. momentu bat da. Ja. Da, Baina ez dakit. une bat. Bai, baina badakizu batutan desikasten dezunean, gero desikasitako hori. Bueno, a ber, baino Respect. mota eta motak daude. Horregatik, esan nahi dut. agian badagola hor novela romantikoren bat enkajatzen duna orain ere bizio berri honekin. Nik behin irakurri nuen novela erotiko bat. Eta zer modu? Eta, eta romantikoa ere bazena, claro. Hombre, bueno, agian ez. Nor daki? Eta etzen 50 sombras de Grey, Hori, bueno, egin ez zutena, baina Bueno, nik enuke hori da irakurriko. muga batzuk mesedez, Ya zure está. burua errespetatu. Nik enuke Ulertzen irakurriko. dut Dakota Johnson guapa dela, Bai, baina bai. momentu hortan Ze egon zian momentu? titularrak, pelikula atera zutenean eta jendeak iten zituen gauzak, hoiek ja mesedez, osea, ez dakit. Tinder deskargatu, Eta ya está. atera kalera, Ez dakit. Beste bide batzuk daude. espektatiben langa igo. Orduan, bueno, 50 sombras de Grey alde batera utzita, zuk ze novela erotiko romantiko irakurri zenuen. Ba ez dut izenburua gogoratu ere egiten. Eta- Zan, txorrada bat, liburu, bueno, osea, tontakeria increíble bat, baina, bueno, bazan, esan nahi dut, oso esplizitoa, Bai. super, Oiek dira 18 urtetik gorakoek irakurtzeko edo... bai. Osea, dakate Bueno, a ber, XX. nahi dunak irakurtza, baina bai sexua dago. Bai, baina hor dago etiketa bat. Ez, bueno, uzakit ez. Osea, ez dezu robota etzerala verifikatu behar. Ez dituzu jarri behar zenbat kotxe ikusten dituzun. Semaforoan nun dago eta izkina batean agertzen da. Eta ez dakizu Juten eman dira edo ez. pilar batzutan, Hombre! Bueno, ni batzutan robota sentitzen naiz olakoekin. Nik eratet. Esan jo, gaiztoa naiz. Gaizki egingo dut, eta ordenagaiak pentsatuko du robot bat naizena, eta ez naiz robota. Bai, nik hor tensio momentu bat dago. Bai. Ematen diozunean, lau semaforo daude, eta hor mikrosegundu hortan zaude pixkat urduri. Robot bat izango naiz. Bai. Anulatuko dizkiate txartelak gobernutik. Agertuko zait Eusko Jaurlaritzaren banner bat ordenagaian Bakua kenduko digute. Esaten gaiztoa, kartzela. Baino ezan ezer gertatu. Eta irakurri nun berehala. Bai. Zan, oso motza zan liburua. Zan, ipuin luze bat, fantasia bat. Bueno, eta orain galdera garrantzitsuena. Zer nolako azala zuen? Horrorosoa. Bueno, Ez que hor dago gai bat. itxusia bazan argazki bat, hau ja hasteko da, portada txarretan gertatzen den lehenengo gauza dela argazki bat, baina tal cual filtrori gabe, zer gabe nintzen behiratzen aber, Bai, ni ere. balio digun. Baize, bueno, gure setean liburu pila ditugu. Bueno, eta mira, hemen dago adibidez, sexua. Begira. Carlos Aretxabaletarena, hau ez dut ezagutzen, ze gaur batzuk utzi egin dizkigute Bai. liburuak.
hortxe dakagu, kamera ikusten du liburua, beraz, zuek, YouTubeen gure saioa ikusten bali madezu ere liburua ikusiko bezue. Eta, bueno, orduan, azala zan show bat, ezta? Bueno, zan bat, tipa bat, argazki bat, tipa bat, imaginatu aulki baten eserita, eta hankak bakarrik ikusten dira, soineko bat, takoi batzuk, eta lurrean disko bola bat, osea, diskotekako... Bai. Zezan, urtezar gauean kokatutako historio bat. Oso esplizito orduan, azala. Eta, bueno, hori. Espero dezuna, ez, historio oso basiko bat, engantzatzen zaituena, arrazoi obioengatik, eta jazta. Bueno, probatu halko dugu, eta hor ere sagak daude? Seguro baietz. Seguro baietz, ez dut investigatu hainbeste, egia esan, baina... Lagunen batean, proba egin dezakegu. Gero hor pentsatu nuen izan daitekeela ona ekarri dezakegun beste tematika bat, beste egun baterako. Bueno, hori pendiente. Maitasun novelak, romantikoak, baina hori da pixkat bajoia azkenan ez, galitzen zera utxik bezala bukatzen duzu eta... Bueno, edo ez. Ezakit. Nei normalean gero... Bueno, Sally Rooney oso ondo. Hori guztiz alde, baina guztien zaitu triste. Bueno. Mira, intzuten Sally Rooney idatzi zuena normal people, jende normala. Eta dago euskeraz badago, beraz, hori ere... Eta intzuten gero serie bat. Eta serieko protagonista da Paul Mescal aktorea, eta tipa da beste... liburu honena, liburu honena seria, bai. Eta Phoebe Bridgers da, hau ari naizera kontatzen da beste movida bat, ez daukana zer ikusirik ezerrekin, baina Phoebe Bridgers abeslariak txiokatu zuen, bukatu dute ikusten jende normala, orainago Sad and Horny. Begira. Eta bero eta triste. Eta tipo aktoreak Paul Mescalek erantzun zion txio horri, ezakitze jajajeji, no seke, total. Batera daude. Bikotea diala. Wow. Eta Paul Mescalen Spotifyeko lehenengo artista, osea, top artist entzunena zan Phoebe Bridgers. Eta honen ondoren ja ze novela. Ze polita. Ze novelak beteko du zulo hori. Ezin da. Eta hemendik dei bat bidali nahi nioke Sally Rooney idazle irlandarrari, pasada ja urte eta piko azken libura publikatu zenuenetik, eta urrengoaren zain nago. Apuntatu mesedez, Ez da saga bat, Amalia Keixaka, mesedez. Da behar dugun zerbait. Idatzi. Eta punto. Oso ondo, Amalia, osea, bueno, hitz egin dugu pixka bat, gustatu ez zaizkigun sagen inguruan, baita ere irakurri ditugunen inguruan, eta gero horrela, ala nahi degulako, novela erotikoa ere jorratu dugu, sagak orduan kontrolatzen ditugu, zertxo bait ezagutzen ditugu. Oso presente bizitzan. Oso presente. Eta saga batzuk ere, laster, osatu egingo dira, edo, bintzat, familia handitu egingo da saga batzuena. Saiatu gera, urrengo urteari begira topatzen, ze saga edo argitaratuko diren. Baina oraindik ez da, albiste, oraindik egia da, azaroan gaude oso fuertea da. Oso fuertea da. Ja laizter abendua izango da, urtea amaitzen ari da zakit ze momentutan iritsi geran oraino. Nik ere ez. Baina, oraindik ez dira atera datorren urteko argitalpenen berri ez dute eman oraindik. Generalean, orduan pixkat zaila izan da gure indusketa lana. Baina, hala ere zerbait topatu dugu. Eta, hemen ikusi dugu Brandon Sandersonek 4 eleberri berri argitaratuko dituela urrengo urtean, eta 4 hoietatik 3, bere kosmere munduan kokatuko direla. Brandon Sanderson laguntza behar badezu esan zerbait, ulertuko genuke. Bai, 4 asko dira. Hau da, Cassandra Clare lehen aipatutako horrek bezala, urtean 14 liburu argitaratzen dituen pertsona bat. Eta, kasu honetan, agian ez dakizu zer dan kosmere mundua, azken finean da, idazle honen mundu literarioa, ezta? Eta, berak idazten ditun eleberri desberdinak mundu, edo galaxia hontan kokatzen direla esango genuke. Da, zebait, pixkat friki. Da, oso fuertea. Osa, oso fuertea tiponen gaitasuna sortzeko unibertso oso bat. Osa, tiponek... da galaxia bat. Liburu bat idazten dunean, nik uste daukala talde bat, bakarrik esateko,
osea, pertsona batzuk bakarrik kokatzeko ja sortu duen mundu guzti hortan zer gertatu den ez egiteko rakord arazorik ez sortzeko. Hau da, osea, berak ezin du jakin, ezin du gogoratu kontatu duen guztia. Osea, kontuan Ja. izan, garai desberdinetan, jende desberdinak hainbeste movida Osa, nik batzutan ez dakit idatzi zer gozaldu ditu, deten, hainbeste movida idatzi ditu, igual nahi dula idatzi, ezakitze pertsonaik egin dula, ezakitze redo jundela ezakinora, baino beste batek esan behar dio ez, baino gogoratu, ezakitze gerra egon zela orduan, osea, oso zaila da bai. koherentzia mantentzea eta garatzea unibertsoak etengabe, pertsonaiak Bai, eta hanka sartu gabe. horregatik. Eta azkenan nola bilakatzen dira, nolako pertsonak ja, eske da makinaria bat, ez da bakarrik idazle bat bere etxean. Historio bat kontatzen edo, ezakit. Bai, ez dakit, berak hori esan du lau, eta bueno, agian norbaitek ez dakin orden Brandon Sanderson, bueno, bera da, azken finean, La Rueda del Tiempo, ez da? Bai. Produktuaren edo... Bai, idazlea, hori da. La Rueda del Tiempo seriea Ere badakagu. egin zuten iaz, uste dut berez aurten atera behar zuten bigarren denboraldia, eta fuerte da, ze Brandon Sandersonek etzun sortu La Rueda del Tiempo. Brandon Sanderson aukeratu zuen La Rueda del Tiempo sagaren sortzaileak ze hil zan saga bukatu aurretik, Horienekin? eta jarraitzen du idazten honek. Wow, Oso fuertea da. hori oso fuertea da. Oso fuertea. Osea, ez dakit nola egiten den horrelako zerbait, ez, traspaso bat, edo nola kontatu, nola aukeratzen den nolako pertsona bat, baino, bai, eta gaur egun berak egiten du. Bueno, ikusten dugunez, sagek, bueno, hitz egiteko bidea irekitzen digute. Bai. Sagen mundua oso zabala da, eta hemen egon gaitezke sagen inguruan, hizketan orduak eta orduak. Bai, jarraitzaile asko dituzten unibertsoak izaten dira, eta fan asko baldin badaude, horrek aurrera egiten du, ez? Bai, egia da, saga literarioek fan asko dituztela, baina saga kulturalek orokorrean baita ere, eta berriro bueltatuko gara Euskal Herrira, ze Euskal Herrian ere planak sagatan antola ditzakegu, eta laster saga oso garrantzitsu bat eukiko dugu gurekin, ezta? Literaturaren urteko hitzordu garrantzitsuena bueltan da. Durangoko Familien plaza umeen handiena. plaza handia, bai? Parkea bihurtzen da azoka. Bai, bueno, horre elkartzen da dena, jende guztia. Jende guztia, guztia. Bai. Zer dakagu? Dakagu Durangoko azoka. Da garrantzitsu hori, ezta? Bai, nahi esan pozik nago, iaz izan zen azoka arraro bat pandemiaren ondoriozko neurri orduka eta banatu zuten, eta sartu behar zinean, Enitzen jun. Nik online egin. Aireatzen zuten, gero beste txanda bat. Baina, esango dizut, pandemia aurreko azoka ere zan nahiko hori zan itxasoa, eta zujute zinean olatu batean sartuta, Bai. aurrera eta atzera. Ez? Bai, egia da jende, bueno, eske esan dugu, jende guztia doa Durangora. Bai. Inporta den jende guztia Durangon dago. Sortzaile guztiak Durangon daude. Bai. Eta urten ere, oraindik ez da egitera guatera, baina egongo dira seguro proposamen interesgarri asko. Eta gu ere segurazki jungo gera. Hurbilduko gara, bueno. Gure wishlistarekin, gure zerrendarekin, Bai, kontatuko dizueguna, nik gauza batzuk ja badakizkit. Bai. Bai. Niko indikan ez dut hartu denbora. Tarte bat hartu behar dut, pixka bat nere burua antolatzeko eta ikusteko zer nahi deten Durangon erosi. Nik nahi dut, bueno, igual lehenago, zakitzen nahi dut irakurri Nerei Barzabal bertsolaria, kazetaria, puta ama Emakume zoragarria. den lehenengo novela, Bar Gloria. Bai, irakurri dut bere inguruan idatzi dena, sarean eta Eta hori nahi dut interesgarria. irakurri, orduan, orain ari naizen ez irakurtzen beste liburu bat, igual koinzidituko dit Durangoko azokak, bestela lehenago erosiko dut.
bestela bat Durangon. Eta bestela Durango beste zerbait. Paseo bat, bazkalduan, Bai, urrengo saioan luze hitz egingo dugu Durangoko azokaren inguruan. Bai. Eta, bueno, hemendikan, bukatu deu saioa, Maria. Berriro ere, beste behin, igande hontan, hemen egon gera, naiz irratian, gure xapa botatzen. zuentzako doan. Hori da, eta badakizue, ez dezutela saio osoa entzuteko denbora izan, lasai, nun gaude? YouTubeen gaude. YouTubeen, Instagramen, Instagramen jarraitu. TikToken, Twitterren, bai, beti abildua Sutan Bank, abildua eskuka da, hortxe gaituzue. Goodreadsen ere, gure azken irakurketak zeintzuk izan diren ikusi nahi bali Gure urteko erronka penkatzen a full, baina arrotasun handiz, gauza da ondo pasatzea. Hori da. Azken helburua da ondo pasatzea. Parte hartzea. Disfrutatzea. Hoxe. Eta gogoratu, urrengo astean ez urrengoan, hau da, gaur 16, hori da. Berriro ere, hemen egongo garela, zuekin, naiz irratian, gaueko 9:00 aurrera. Muxo handi bat, eta ondo hasi astea. Aio!